Gura, garagarra, lupuloa eta legamia. Garagardoaren formula, simplea bezain eraginkorra da. Boga-ren konpromisoa bezala. Kaixo, aingeru naiz, Boga garagardoko zuzendaria eta hau gure bigarren konpromisoa da. Bogak ez du bakarrik garagardo naturala eta kalitatezkoa izan nahi. Ez dugu produktu hutsa izan nahi. Gure helburu nagusia da lanpostu duinak sortzea eta garapen ekonomiko, sozial eta kulturalean eragitea. Honengatik, konpromisoz eta arduraz hasi nahi dugu eta horrela gure gizartea hobetzen lagundu.